Kaixo, egunon guztioi eta ongi etorri Adin Berri saiora. Egunero ariketa fisikoa egiten errutinak sortu ditugu. Eta zein ederra den hori, ezta? Izan ere, garrantzitsua da ariketa fisikoa egiteko ohitura hartzea. Bizi kalitatea hobetzeko eta ongizate fisiko eta emozionala izateko. Gipuzkoako Foru Aldundiaren Adin Berri estrategiak helburu hori du hain justu eta arrazoi horregatik jarri zuen martxan saio hau. Izan ere, Adin Berri programan errutina batekin gorputza mugitzera animatzen zaituztegu. Zer, hasteko prest? Aurrera! Hori da, eta hemen gatoz gaurbe, egunon dan hori, egunon zurine. Gaurko honetanego indarrarik eta bikoen elementuk izango di. Bi urboteia, edota bi esnekaxa eta ulki bat. Beste barik, hau pasuek ongitorri dan hori. Bueno, hemen gatoz, indarrarik eta gehitzen, hasikoaz behitxik eta gora, berotzen, betiko lez, hau pasuek, bizkarra zuzen, astiro. Hori da. Aldatu. Hainkabisak batu, eta zuzen, lagundu eskukin, bat, lau. Bost, eta hona zikona, bi eta bi. Bat, bi, erdire, bat, bi, hor. Bat, bi, erdire, bat, bi, oso ondo, bi azkenak, bat, bi, erdire, bat, bi, erdire. Oazen boroia getzen, bat zabaldu aurrera, bi, iru, lau, bost. Oazen atzera, bat, bi, iru, lau, bost. Oso ondo, mokorra zabaldu, vertikaltasune mantendu, ukanduk zabal, oazen, bat, bi, iru, lau, bost, sei, oso ondo, zazpi, iru azkenak, bat, bi, eta iru. Oazen sorbalda horrek, esku oso motz, bat, bi, iru, lau, bost, astiro, sei, zazpi, zortzi, behatzi eta amar, beste aldera, bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, amar, bisa batera, bost, bat, bi, iru, lau, bost, gelditzen eta atzera, bat, bi, iru, lau, bost, don, gora eta bera, eskumagoitxik, eskerra. Eskumagoitxik, eskerra. Venga, bazen. Bat, bi, iru, lau, bost. Askatu hor, ukondu gora, barrutik eta, bat luze, bi luzatu, iru oso luze, lau, bost, sei, zazpi, iru azkenak, bat, bi, iru. Eskuk aurreratu, venga, bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi eta azkena, zortzi. Esku mokorrera, hasi behitxik eta gora, bat, bi, iru, lau, bost. Hasi eskerretik, esker eta eskuma bat, bi, iru, lau, bost. Bueno, oso ondo, guazen indarrarik eta horrek etxen, aulki hori birou, hartu aulki bat, da hasiko gara, eserialdi batzuk etxen, nahi bada laguntzakin, eta jarraitzu niri. Eta alba da, eskuk berrota 5 gradu angul horretan. Hortik eta gora, nahi bazue lagundu, bat. Luzatu eskuk, aurreratu, bi, nahi bada beruntz lagundu, venga, gertu, guazen, eskuk luze, bat, gora, astiro, esku goixan, guazen, bi, astiro, ahi ba, iru, eutzi horreskuk, guazen, lau, nahi bada laguntzakin, guazen gora, bost, astiro, guazen 6, astiro, indarraga lantzen, venga, lagundu hor, 7, laguntzakin berantz, alba da, 8, lagundu berantz,
alba da, 9, laguntzakin berantz, eta 10 eta azkena, guazen, eutzi hor, eta alba da, berantz, hori da, danontzako leku, danontzako ariketak. Venga, askatu apur bat, bigarren saio bat, venga, belauna kanporantz, mokorra baino zabalagoa, jarri hor, eskuk, guazen, bat, astiro, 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 hori da, guazen, venga, lagundutak gora, bi, guazen suabe, hor, 3, venga, inkak lantzen, guazen lagunduta, 4, astiro, eskuk luze, 5, aldabenak hemen, 6, eutzi hor, ardatzetik urten barik, 7, hartu arnaz astiro, venga, guazen, 8, 2 azkenak lagunduta, 1, astiro bera, 2, oso ondo, askatu hor, askatu hainkak, kasu honetan hartuko esnekaxa bat, ariketa gualdain, o pixu jarritxe, o pape barik. Hartu esnekaxa hori, jarriko zu hemen, zuen belaunan parera, alba da belaunan parin. Errezagoa itxeko, zenbat eta barrura, errezagoa. Bale? Alba da, belaunan parin. Alba da, bestelan, bape barik. Jarri esnekaxa hori hor, eta bertatik gorpu ikutzen, vertikaltasune mantendu, beste esku laguntzen, eta hor, 1, astiro, 2, guazen, 3, 4, gogoratu ardatza beti hor, 5, 6, 7, beti arnaziaz, 8, 9, 10. Venga, aldatu, eskatu hainka hau, esnekaxa hori aldatu, nahi bada hor, edota barrure. Guazen, lagundu, 1, 2, 3, sorbalda beti geldik, 4, guazen, 5, 6, oso ondo, 7, 8 hor, 9, 10. Hainkaz aldatu, baldanin, eta besti lasai. Guazen, bigarren intzuli horreaz, hor, 1, gora, 2, 3, 4, 5, 6, 7 oso ondo, 8, biatu hor 9, eta 10. Aldatzen dut, aldatu hainkaz, eskatu beste hainki, lagundu, guazen, 1, hori da, 2, 3, 4, ezin bada, bakarrik, 5, bera bakarrik. Nahi basue jarri, 8 apur bat eitzeko, resistentzi hori, 9, eta 10. Oso ondo, askatu hainkak, askatu hainkak, askatu hainka horrek, don esnekaxa beraz, edo urboteia horreaz, jarriko zuek gure zorro lanpara, izango zen hor, bai, edota hor. Ikuste zuen esnekaxa hori hor dakat, eta beti ardatzin, beti zabalik egon behar nien, beti niaz, beti vertikaltasun hori, niaz bat. Eta hortik gorputzeko atal bat mugiu barik, hainkak ondo, 90, beste esku hemen nahi bada laguntzen, hortik hartu arnasa eta 1, alba da gorantz, suabe astiro berantz, 2, oso ondo, kasu hontan, lesini bat eukiko ganeban, bape barik, jartzot esku hor, eta bultza indarrekin aldan lekor arte, 1, 2, aldan lekor arte, alba da gorarte, bota gorarte, vale? Baina aldan lekora. Venga, beste guztik, kolpe hor, lagundu beste eskuaz, guazen 10 batekin, 10 bestiaz, 10, guazen hor. 1, astiro, guazen, 2, beti ardatzan barrun, 3, lagundu, 4, astiro beti berantz, gogor gora, 5, oso ondo, guazen, 6, astiro, 7, 3 askanak,
bat, astiro, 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 bi, gorputzen mobi beharik, hiru, oso ondo aldatzen dut, hartu arnaz apur bat, askatu nahi bozue, eutzi, vertikaltasun bardinaz, eskerrakin eta guazen, bat, astiro, bi, oso ondo, hiru, ardatzetik urten barik, lau, guazen, bost, venga, beste bost, guazen hor, sei, hainkakondo, zazpi, astiro bera, guazen gogor, sortzi, astiro, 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 behatzi, hamar eta azkena, ondo, aldatzea dut eskuz, esnekaxa dut aur botella hori, askatu beste esku, venga, hartu ardatz hori, guazen, bat, astiro bera, bi, igarri sorbalda hori lantzen, hiru, lagundu nahi bozue, lau, oso ondo, bost, guazen, beste bost, bat, astiro, bi, astiro, hiru, oso ondo, hau pasuek, lau, hartu arnaza, hamar, aldatu eskuz, gogoratu beti, ardatzetik eta ardatzera, eta ezin bada, aldan lekor arte, bat, bi, lesio apaka, gorarte, alba da, gorarte, hiru, hartu arnaza, astiro, guazen, lau, astiro, bost, astiro, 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 sei, astiro, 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 zazpi, venga, guazen, hiru, bat, hartu arnaza, bi, hartu arnaza, hiru, oso ondo, benetan oso ondo, utzi esnekaxa hori, eta hon jarrikoa zutik, danok zutik, egin leku, zazen leku baina egin leku, gogoratu, ez dut esan, baina ultra bat, aldala beti euki ure eskure, eta hon hasikoa, esnekaxa horrekin ero ur horrekin, zigzagak eitzen, bai, albo batera, bi pausu lateral, bestera, bi pausu lateral, da jungo gara logela horretan, edo eta pasillo gazen leku horretan, zigzag erara. Hartuko esnekaxa bi horiek, beti vertikaltasun bat mantentzen, ardatzetik jauzi barik, vertikala zuzen, da eitzen dut. Bat eskuma, bi eskuma, bat eskerra, bi eskerra. Ardatzetik urten barik beti, hor, bat, bi, bat, bi, hori da, eskerra zamaitxurot, aldatu, guazen, bat, bi, ardatzetik urten baik, bat, bi, guazen, bat, bi, astiro, vertikaltasun egaldu barik, hor gogor beti, ba, guazen, bat, bi, buelta berriz, hasi hor eta bat, bi, guazen, bat, bi, albora, bat, bi, ardatzetik urten maik, bat, bi, venga, guazen, bat, bi, bi azkenak, bat, bi, buelta hor, guazen, bat, bi, eutzi hor, bat, bi, guazen, bat, bi, oso ondo, bat, bi, kolpe ondo, bat, bi, eta askatu. Utzi, kaxa edo esne horrek, eta askatu apur bat. Egin dugu, bigendune, eta honen gotena da, aleginduko naz, beti, nahi bada libreki eitzen, baina egin gotena bikixen lan hori, aulki edota zila baten, orman, nik honengot libre. Bai, tramankulu gabe,
vertikal, eta horra legindukona. Zuka bain zeinke, horma bateri kolpe inde, nia legindukona, bape barik. Eta engau, 2-15. Esku jarriko mokorran parin, horpuk alkarrik utzen, punta kanporantz, eta astiro. Oazen, 1, 2, 3, 4. Ardatzetik ez urten, 5, nahi bada lagundu horman, 6, 7, 8 oso ondo, 9, 10, oazen beste 5, 1, 2, 3, 4, 5. Askatuko gaur, eta oazen berriz, beste 15. Horpuk alkarrik utzen, aulki, mai, horma, lagundu, venga, oazen, 3 eta alba da hemen, 4, 5, 6, oso ondo oazen, 7 hor, 8, 9, 10, oazen beste 5, 1, 2, 3, 4, 5. Kasu honetan, nik hartukot ketebelo bat, zuk hartu aldozu esnekaxa bat edo eta ur boteia bat, eta engotena da, bakarrakin hartu eskina bisetatik, atzamar lodixak gorantz, eta engo bicepsa, bai? Aurreko, besun aurreko alde hori, eta gestu honetan ukandu nirikutzen, eta hor. Sartzot hor, eta hemendik eta hor. Gelditzena hor, eta ardatzetik urten barik, gertu, oazen, 2-15, oazen hor, 1 astiro, 2, beti arnasketa zaindu, 3, 4, suave, 5, astiro, 6, 7 oso ondo, 8, 9, 10, oazen, 1, 2, 3, 4 eta azkena, 5, oso ondo, utzi hor, edo tamai edo nun, askatu apur bat, eta beste 15 bat. Beti, eskina bisitan heldu eta gorantz, bale? Ur boteia edo esnekaxa hori. Eta holakoa bagazo itxin, dauenakin. Venga, hartu hor, bizkarra beti zuzen, atzamar lodixek gora, vertikaltasun bat hartu, hainka mokorran parin, oazen, astiro, 1, astiro, bera, 2, astiro, 3, oazen astiro, 4, suave, 5, 7 gora, bota arnasi gora, 8, 9, 10, oazen beste 5 askanak, 1, astiro, 2, suave, 3, 4, 5 eta azkena. Oso ondo, askatu hor, askatu eta apur bat, eta honbai bikot aulki bat, edo eta mai bat, edo eta horma, kasuntan ikartukot. Nire aulki hau, jarrikot ardatz bat hartzeko, ezin bada, bape barik. Jarri hor, hainka bat aurrin, kasu honetan eskumako esku erabiltzen badut, eskumako esku atzin, ukalonduek gora, horrez, ukalonduek gora, eta hor, luzatu. Ezin bada pixu bat hartu, estutu ukabile, eta hor, luze. Kasu honetan, nik hartuko tau, gelditzu, gertu, oazen, 1, astiro, 2, oso astiro, 3, 4, erun eta karri nik, 5, 6, 7, 8, 2 azkenak, 9, 10. Kasu honetan, eskerraz, aldot erabili, bape barik, edo eta libre. Eta nahi bada, edo eta ezin bada pixuaz, utzi hor, eta hor, aulki gabe, 2, oazen, 3, astiro, 4, 5, 6, oso ondo, 7, 8, kolpe deseo zerrei, 9, 10, aldatu eskuz, ezin bada, bape barik, gelditzen hor, lagundu, bizkarra zuzen, 1,
bi, astiro, hiru, oso ondo, lau, astiro, astiro, bost, sei, zazpi hor, zortzi, behatzi, 10 eta azkena. Bape bari nahi bada, jarraitzuko esnekaxa horrekin, vertikaltasune mantendu, esku honeaz lagundu, ukalonduek gora, guazen, bat, bi, astiro, hiru, lau, bost, sei, zazpi, guazen, zortzi bi azkenak, bat, bi, oso ondo, utzi esnekaxa hori, hau pasuek, gaurko amaitxute, egin dut danetik apur bat, besukin amaitxu dugu, askatu apur bat beso horiek, eta lasaitzarik eta batzukin gau, lusaketa batzukin, kendu aurkixen nahi bada, ben, askatu, betiko lez, goitxik eta beren gau, arnazketa zainduz, esku jarri hor, hartu arnazatak gorantz, astiro, astiro, hartu lasai, bota luze, hartu hor eta berantz. Hartu eta asko bat atzetik, albotik kolpe, helduta bota luze, hartu arnasa, venga, hartu arnasi, gurutzatu eta hartu arnasa atzerut, venga, ba, bizkarretik eta gora. Hartu lasai, bota luze, berriz hartu arnasa bat, eta biribildu. Venga, gora berriz. Vale, hartu arnasi, atzamarlo dixe goixan, venga, kolpe, bizkarra zuzen beti, eutzi hor. Hartu lasai, bota luze, venga, hartu arnasa aldaketa, ba. Oso astiro, venga, askatzen dut hor, nahita zabaldu, zabaltzen dut hor, esku mokorrera, hartu, bota arnasa gora, segi luzatzen, hartzot hor goixan eta venga, ba, aldatzen, bota eta gora, hartu, venga, ba, segi luze goixan, segi luzatzen, venga, hartu arnasi, askatu apur bat, askatu besoiek, guazen hainkekin, nahi ba lagundute, kolpe hor behian, eta gora. Etzi hor, hainkak parera, sorbaldak geldik, eta egon. Hartu arnasi, aldatu, vertikaltasune mantendu, eutzi, estiro, venga, aldatu, askatu hor, gurutzatu eskerra, bizkarra zuzen, betiko lez, begira hori lurrea, eutzi, eskukin laguntzen. Venga, estiro gora, ba, aldatu. Venga, dano gora, betiko morun, bi arnasketa horiek, hartu arnasa gora, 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 eutzi, eta gogor beruntz. Hainkak batu, venga, guazen, hartu arnasa, segi hartzen, eutzi, ba! Astiro, astiro gora, astiro, hartu arnasa, segi hartzen, eutzi, ba! Astiro gora, astiro, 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 eta beste barik, hau pasuek, eta hurren arte. Kaixo berriz ere, kirola egin eta gero, barrura begira jarri eta ongizate emozionala landuko dugu meditazioaren bitartez. Beti bezala, eseri aulki, banku edo esterian bizkarra tente duzula, baina inongo tentsiorik gabe. Oinarri sendo bat ezarri oinak eta ipurdiaren artean triangelu bat eginez. Eta gogoratu,
lesiorik baduzu, jar zaitez eroso. Meditazioaren unean barneratzen gara orain, arreta kontzientearen espazioan. Eseri eroso, bizkarra zuzen, duintasunez eusten zeure buruari. Jarraian, begiak itxi, eta hurrengo minutuetan ez mugitzeko agindua emango diozu zeure buruari. Lasaitasunak eta erlaxazioak betetzen dute zure gorputza eta zure burua. Atsedena eta intimitatea sentitzen dituzu. Praktikarekin errazago egingo zaizu arreta arnasketara eramatea. Gozatu arnas prozesuan murgiltzeak ematen dizun sentsazio atsegin hori. Arnasa hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Arnasa botatzen duzun bakoitzean, joan askatzen gorputzeko tentsioak. Egin ezazu bat, zure arnasketa prozesu naturalarekin. Ohartzaitez, noiz dauden zure gorputzean eta zeure buruan, eta noiz ez, eskeroneko eta alaitasunezko sentimenduak. Ohartu gorputz buru ireki eta esker onekoaren eta gorputz buru itxiaren arteko aldeaz. Ohartu gorputz buru ireki eta esker onekoaren eta gorputz buru itxiaren eta kexatiaren arteko aldeaz. Mundu guztiak ditu egoteko bi era horiek eskura. Kanpoko baldintzak zailak direnean ere, gizakiok gaitasuna dugu irekita eta alai egoteko.
zuk ere probatu duzu gaitasun hori askotan. Badakizu nola egiten den. Itxita eta haserre, edo irekita eta lai egotearen artean, aukera dezakezu. Erabaki hori ez dago kanpoko zerbaiten menpe. Zuk zeuk daukazu aukeratzeko gaitasuna. Zeure barnean dago. Ez nahastu justifikazio eta arrazoietan. Badakizu hobe dela irekia egotea, adeitsu sentitzea. Ekarri irekitasun eta adeitasun hori une honetara. Eta honetara. Hasieran erresistentzia pitxin bat aurkitzen baduzu ere, gogoan izan zuk zeuk badakizula zer den ondo egotea. Erabaki ondo egotea orain. Beti bezala, praktika ezazu astean zehar, egunean hainbat aldiz, minutu batzuk bakoitzean. Disfruta ezazu unean unekoari irekiz, kanpoko egoeretan atrapatuta gelditu gabe. Orain, begiak ireki, eta hasi poliki gorputza mugitzen. Zer moduz sentitu zarete? Gustora? Orain komeni da poliki eta goxo ematea honi guztiari buelta, bai? Patxadaz. Beraz,
goxotasun eder honekin agurtuko zaituztet. Eskerrik asko.